Nola doa? Kontrolatuta, Juanan? Bihotza daukazu, gaizki? Zuzenean gaude, baina ez da guendikan. Ba, jarriko dut. Landare toki rugby zelaitik, erranitik jakina, eta gaur elite ligako, alegia Espainiako txapelketako elite mailako, alegia bigarren maila esango genuke, badakizuen bezala gehienok, eta gaur 6. jardunaldiko norgehiagoka izango dugu hemen ikusgai, aurrez aurre, etxeko taldea, Errani Rugby elkartea eta Ingeniero Larrozaz. Partidasi aurretik, hainbat adierazpen jarriko dizkizuegu entzungai, Beñat Arizetarenak, taldean jadanik, ohiko jokalaria, baina gaur ezin izango du jokatu eta berak esan dituen gauza batzu jarriko dizkizuegu orain segidan partidasi aurretik. Lehenbizi galdetu diogu, orain arteko jokatutako 5 partitatik 4 irabazi dituzte eta bat galdu eta horren inguruko bere iritzia. Bueno, azkenean gutzako temporada politxa zan, temporada desberdina, guain arte zaude ezkara noituak ida eta buelta jolastea, eta bakigu temporada luzea izango gala, eta denoi jarritu dugu, baina, azkenean lana fruituak bat ditu, eta merezi deunen bideu. Oain lanien jarraitzea, eta gaurko partidu bat zamututea. Lau irabazi bat galdu, joan den igantekoa, lehen zatia 16, zuk jokatu zen lehen zatia, baina gero zegertatu zizezu. Eskun lehenengo bihatzian golpea hartu nun, segitu nahian, 5 minutu faltan, burua rak batian sartu nun, da golpea jaso,
Ederki entzun ditugu Beñat Arizaren adierazpenak, orain etxe bertan hasi da norgehiagoka, ea berak aipatu dituen horiek, gertatzen diren, partidan zehar aldaketak dira, nola ez, Hernaniren 15koan batez ere gibelean, eta orain bertan txartel hori bat atera dio gaurko norgehiagoka honetan diharduen epaileak, laiztera esango izkizugu 15koak eta gainerako kontuak, baina esan behar dizuegu 6. jardunaldiko norgehiagoka dela, elite mailakoa dudarik ez, sailkapenari begira, gauzak bi talden artean, nahiko parean, gaurko jardunaldi honetan jadanik bi partido jokatu dira, atzo arratsaldean, hain justu ere Gernikak, elite maila honetan diharduen 2. euskal taldeak, galdu egin zuen 39 eta huts Pozueloren kontra, Madrilgo Pozuelo taldearen kontra, 39 eta huts galdu zuen, 5 sego hartu zituen Gernikak. Gernikak ere lehen postuan jarraituko du, eta beste norgehiagokan, jardunaldeari dagokion beste norgehiagoka bat atzo jokatutakoa, Zaragozako Fenixek 21 eta 15 irabazi zion Valentziari. Eta gaur 3 norgehiagoka jokatuko dira, alde batetik Lesabelles Valentziako taldea Cisneros, ordu batean hasi dena, edo asteko azena, eta hemen Landaretok Rugby zelaian, Hernani Larrozas hori ere, ordu batean hasi da, orain dela 5 minutu, eta arratsaldean jokatuko dute, hau barraro da, igande arratsalde batean, Belenos San Cugat, arratsaldeko 4:00 gu dakigula. Aipatu dizuegun bezala elkarrizketan, Beñat Ariztarekin egin dugun elkarrizketan, sailkapenari begira honela daude kontuak. Orain ekingo dugu, zigor kolpea Larrozasen alde, esan dugun bezala lehen postuan, gaurko partida kontuan hartu gabe jakina, lehen postuan Gernika, 6 partidutatik 4 irabazi, 1 berdindu eta 1 galdu, 20 punturekin, 2. postuan Kataluniako San Cugat, 17 punturekin, 5 jardunaldi jokatuta, 4 irabazi eta 1 galduta. 3. postuan Hernani, Klub Rugby taldea, 16 punturekin, jokatutako 5 partidetatik 4 irabazi eta 1 galduta, lehen aipatu dugun bezala. 4. postuan gaur hemen Landaretokin diharduen Ingeniero Larrozas taldea, 16 punturekin, berdinduta Hernanirekin. 5 partidetatik 3 irabazi eta 2 galduta, baina badakizue, gehigarrizko puntuak eta olako kontuak sailkapenerako garrantzitsua direla. Gero, 5. postuan Pozuelo, 16 punturekin, 6 jardunaldi jokatuta, 3 irabazi eta 3 galduta. 6. Zaragozako Fenix, 16 punturekin, 6 jardunalditatik, 3 irabazi, 2 galduta, berdindutako 1. 7. postuan Valentzia taldea, 12 punturekin, 6 jardunaldi jokatu, 2 irabazi eta 4 galduta. 8. postuan Belenos, Asturiasko taldea, 8 punturekin, 5 jardunalditatik, 2 irabazi eta 3 galdu ditu. 9. postuan Lesabelles, Valentziakoa, 5 jardunalditatik 5 puntu lortuta, partida 1 galdu eta 4 irabazi dituelako. Eta azken postua Madrilgo Cisneros, 10. postuan, puntu gabe, 5 partidetatik 5 galduta. Hori beraz, sailkapena eta gaur biztan da Hernani eta Las Rozasen arteko partidak, garrantzia daukala sailkapenari begira. Partida hasi zela, badira 5 minutu pasatxo,
partida hemen ordu batean hasi den partidan zelai erdian jokoan, aurrelarien arteko norgehiagoka, eta Armailen aldetik eskura jokatu nahi zuten hernaniarrek, plakaje ikaragarria. Hirugarren lerroko Hernaniko 8ak, Kanok, Julen Kanok, eta orain Uztartze bildua Hernaniren alde. Esan dizugu Hernanik jokatutako 6 jardunaldietatik, edo jokatutako 5 jardunaldietatik bat galdu duela, hain justu ere joan zen igandean Katalunian Sant Cugat taldearen kontra, joan den igandean, eta 36 eta 26 galdu zuen Hernanik, lehen zatian 16 berdinduta ailegatu ondoren. Beraz, orain arte lehen aipatu duen bezala Beñat Arizetak, hasieran ongi, orain arte nahiko bide egokia eginda. Eta hauxe dugu gaurko partidako 15koen zerrenda. Lehenik aipatuko dugu Larroza zen 15koa, lehen lerroan Diego Ferreiro bia, orpokatzailea azalkaria, ezker arroin edan Ohaek, eta eskuin galean, lehen lerroan Nikolas Serna. Bigarren lerroan lau zenbakiarekin Sergio Natalio eta 5 zenbakiarekin Álvaro Riba. Hirugarren aurreko multzoan jakina, ezkerre galean 6 zenbakiarekin Teodorian Sánchez, 7 zenbakiarekin eskuin galean Diego Salas eta 8arekin Giltza, Marcelo Ignacio Huerta. Uztartze erdia, 9 zenbakiarekin Miguel Ángel Oliver, 10 joko zabaltzailea, Inigo Fuka, ezkerre galean 11 zenbakiarekin Romeo Baltuz, eskuin galean Javier Guillermo, eta erdietan 12rekin Inigo Rapallo, eta 13arekin Ignacio Pel. Ordezkoak Jorge Daniel Tinko, Manuel Ulises Raya, Alejandro Iglesias, Cristian Sebastián Esquivel, Gonzalo Ramírez, Jaume Abad, Lucas Álvarez eta Ander Eneko Calvet. Hernani dagokionez, lehen lerroan, Alfonso Infante, 1 zenbakiarekin ezkerre arroin, eskuin arroinean Beñat Etxarri eta orpokatzailea azalkaria 2arekin Jonander Zapiain. Bigarren lerroan, 4 zenbakiarekin Andoni Larrarte, 5 zenbakiarekin Xabier Garmendia. Urte terdi edo 2 urte pasatxo jokatu gabe lehen taldean, gaurrez aurreko igandean, berrekin zion bere jardunari, Xabier Garmendiak, Xabok, eta gaur ere hastapenetik dudarik gabe jokalari aritua da eta ongi datorkio Hernaniri. 6 zenbakiarekin, 3. lerroko ezkerre galean, Telmo Ibabe eta eskuin egalean Xavier Lucas eta Giltza, 8arekin Julen Kano, Uztartze erdia Aritz Olibentza, joko zabaltzailea gaur hasieratik Ekaitz Arrozpide, ezkerre galean Ibon González, 12 zenbakiarekin bigarren erdian Arturo Ribas, egalean eta erdian ere, jokalari indartsua. Bitartean ikus dezagun, bigarren erdia Mairorekin Fenua Pierre Lazaroto, 14 zenbakiarekin eskuin egalean, Jaime San Nicasio eta 15 zenbakiarekin gibelean, orain agetara jaurtitzen eta hagen artean sartzen saiatu den Anartz Elosegi, zigor kolpe izan baitu aukeran Hernanik.
Orain Olibentza jaso du baloia eta Anartz berak jaso du. Anartz erosein jokaldi aparta egin du. Keinua egin da, iskin egin da. 22 metroraino ailegatu dira, beti ere Larrozasen zelaian, baina lapurtu egin diete Madrildarrek baloia, beraz erasoa. Antzu geratu da, orain Ribase jaso du ezkerregalean, lehen esan dizugu, gaur erdin ari dela, joan den igandean ere 3 laurdenetan aritu zen, eta ostika da doktor hori jo ostean, bera jaso du baloia, Xabo Garmendia ezkerretik, eta ensegua Hernaniren partidako lehen ensegua, hain justu ere, Hernaniko 3 laurdenetako erdiak jokaldi landua egin ondoren, jokaldi erasoan ongi aritu dira. Eta Arturo Ribasek egin duen segua, bai jokalari adierazgarria, bai jokoan eta bai bere keinuetan, baina momentuz, hastapeneko 5 tantoak berak egin ditu, Hernanirentzat lehen segua, orain gauzatzea dagokio Anartzi, eskuinetik, baina ez, momentuz ez. Hortaz, 5 eta huts aurretik Hernani. Partidako hasi zenetik 11. minutuan egin duen segua. Esan bezala, Hernanik 5, Ingeniero Larrozasek huts, Arturo Ribasek egindeko enseguari esker, eta orentzi golkolpea Larrozasen alde, Hernaniren zelaian, Agetatik 24 metrora. Eguraldi egokia kirolen aritzeko, zer esanik ez errukbian, orain arte eguzkia izan dugu hemen Landaretoki errukbi zelaiaren goialdean, bete-betea, baina hodeiek estali dute eguzkia. Ez ba, bazirudien nahiko egokia zeukala Hernanik barkatu Larrozasek agetaratzeko aukera aparta zuela, zigor kolpeari esker, baina ez du asmatu Inigo Fukak. Dorioz markagailuan, 5 eta huts Hernani aurretik. Ribasen enseguari esker. Anartzelosi orain baloiarekin. Keinu batzuk egin eta baita 12 metro irabazi ere. Orain Jonante Zapiainek jaso du baloia, ostatze irekia eragin, baina baloiari eutsi egiten diote Hernaniarrek oraingoz. Olibentza baloia berdegunetik jaso, Arrozpidek pase egokia eskuinaldea, berriz ere Arrozpidek, eta baloia erori zaio aurrera Andoni Larrartari, baina abantaila adierazi du epaileak. Orain aurrelariek baloia jaso, eskuinera zabaldu, eskura jokatzeko Madrilgo taldeak, ikusiko duzuen bezala beltzez, jantzita gaur, Hernani betiko kolorekin, txuri, gorri eta berdea. Orain joko zabaltzaileak defentsa urrundu nahian,
hain justu ere Inigo Fukak, baina ez du lortu baloia ateratzea, ondorioz, baloia ostikatu den lekuan eskasa alboko sakea, justu ere ikusten duzen bezala, ohiko Hernaniren laguntzaileak ditu, eta hor berrekingo dit jokaldeari, nahiz eta orain, etenda dagoen jokua. Hor zigor kolpea edo eskasa alboko sakea barkatu, eraikuntzan lan egiten duen Big Mat Arizeta iragarkiaren azpialdean, jarriko du Jonante Zapiainek eskasa jokoan. Arizeta reformak eraikuntzarako materiala eta goialdean ikusten zuen bezala gasolintegia, Karabel Abia enpresaren gasolintegia. Ea ba, Jonander Zapiainek balabai bi eskutara eta primeran jaso dute eskaz hori, eskuinera zabaldu, anartzek ez du jaso, Xabi Garmendiak ere ez, baina orain uztartze irekia, Olibentzak jaso, Arrospide lehenbizi zabaldu, Xabier Lukasi, eta orain uztartze irekia eraginez, Olibentzak jaso, Erreka aldera, Urume aldera, balioari eutsi zelai erdi-erdian, markagailuaren aurrean, bultza Hernani eta bultza Euskara ere biztan da, han ikusiko duzen bezala irudietan. Zelai erdi-erdian, markagailuaren parean, 15. minutu partida hasi zenetik, 16 ere bai, esango genuke, eta markagailuan aurretik Hernani 5 eta huts. Artur Ribasek eginiko ensaioari esker. Aurrez, elite mailako partidan aurretik, 23 azpikoek ere norgeauka izan dute, eta Hernanik huts eta 23 galdu du. Badakizue, elite mailan, joan itzuliko neurketak izango direla, guztira 8 jardunaldi eta gainera kopare izango du aurten jokoan. Momentuz aukera ensegu egiteko aukera Larrozasek, baina momentuz Hernanien defentsa baliokoa da. Jarraitzen du jokoan, ensegu lerrutik 2 metrora, aurrelarien bitarteak tartea egiteko asmotan, eta kontuz ensegu egin dezakelako Marrigo taldeak. Aurrelarien bitartez egin nahi dute ensegua. Momentuz defentsan ongi Hernani. Aurrelarien bitartez, kontuz, Miguel Ángel Oliver uztartza erdia prezegoen jokaldi antolatzeko, baina epaia zigor kolpea adierazi du. Larrozasen alde. Eta orain, zorionez, Hernaniren alde zigor kolpea, arriskua aldentzeko aukera.
Hortxe. Etenaldia jokoan, hola, baliatuko dugu, beste zenbait emaitza jakinarazteko. Atzo adibidez, Frantziako top 14an, Euskal Herriko talderik garrantzitsuenak, maila altuena duenak, Baionak, etxean irabazi egin zion Montauban taldeari, 49 eta 7. Eta Pro D bi mailan ere, larun batean, ostiralean barkatu, Miarritze garaile izan zen Agileran. Jarraituko dugu, ze badirudi, ja, partidaren jarraipena izango dugula, hori da. Etenaldia, jokalariak, min hartuta zegoen jokalaria jada rekuperatu da. Eta Arrozpidek albora bidali du defentsan metro batzuk irabaziala izateko eta albokosak izango da. Zigor kolpea zenez, erranik jarriko du jokoan Jonande Zapienek. Launa jokalari hilaratzean eta Andoni Larrartek bikain jaso du bi eskutara eta gainera zigor kolpea egin dute Hernaniarrek. Ekaitz Arrozpidek alborata luze gainera. Las Rozasen zelaira bidali du Zangoz baloia eta Las Rozasen zelaian jarriko da jokoan alboko sakearen bitartez Jonander Zapienek. Bosna jokalari hilaratzeetan eta Xabier Lukasek ikusi duzuen bezala ederki jaso du baloia bi eskutara, Uztartzala osatu eta orain metro batzuk irabazi nahien, baina Uztartze bildua adierazi du epailea nolabait jokalaria oztopatzeagatik, pantailaren egiteagatik eta Larrozase jarriko du jokoan Uztartze bilduaren bidez. Ikusi duzuen bezala, Larrozasko 16 zenbaki duna zelairatu da, Jorge Daniel Trigo, lehen lerro hori osatzeko. Pasaibidean baloia sartu, berreskuratu, eta Arturo Ribasek jaso du baloia! Defensaren zangokada hori, estikada hori, Arturo Ribasek blokatu du eta ikusi duzen bezala zeruari begira ospatu du Arturo Ribasek partidako Hernaniren bigarrenen segua. 10 eta huts eta bigarren segua Arturok egindakoa. Kontu da defensan gainean egotea, garrantzitsua dela eta gainera olakoetan defentsak arrisku urrundu nahi duenean behartuta dago baloia urruntzera eta aprobetxatu du bikain Arturo Ribasek eta orain 12 eta huts anartzen ensego gauzatzea agetaratuta.
Inigo Fuka jarriko du baloia jokoan, zelai erditik, luze gora, ongi baliatuko du Xavier Lukasek bi eskutara ondo jasotzeko, 20 metroko lerroaren gainean, eta orain aurrelariek ziurtatu egingo dute baloia, gero ostika da egokina jotzeko asmotan, gaitz arrozpide jodu, baina ez da zelaitik atera baloia, arrozpide berak egin du lehenbiziko plakajea, Larrozasen erasoak gelditu nahian, orain Uztartze irekia, Larrozaseko erdia gongi eutsi die baloiari, hain justu ere Inigo Rapallok, orain Arroña tinko sartu da Nikola Serna, baloia jabetu eta eskuinera zabaldu du Inigo Fukak. Hala ere, Hernaniren defentsa ongi aritu da eta Uztartze irekia eragin dute hernaniarrek. Eskura jokatu nahian beltzezkoak. Zelai erdien orain jokaldiaren jarraipena. Ignacio Pelek baloia jaso eta blokatu dute, baina jarraitzen du Larrozasek erasoan. Goitikako baloia, zangoz, zorionez, Erne ibili da Olibentza hernaniarra, orain Ribasen baloia hartuko du, Andoni Larrarte talka ikusgarria, baloiari euste lortu dute hernaniarrek, orain arrozpide luze, anartz elosegiri, ea zelaitik irteten diren hernaniarrak, eta ongi zen Jonathan Zapiain baloiari eutsi, Xavier Lukase jaso, Julen Kanok ere baloia bi eskuta harrapatu, eta zoritxarrez baloia behar bezain azkar askatzeagatik. Zigor kolpea Hernaniren kontra. Oraingoz, Hernani seguru ari da jokatzen, naiz eta azken minutu hauetan Larrozasek duen agintea jokoan. Alboko sakea, Larrozasek irabazi du, baina ez oso garbi. Uztartze irekia eta zigor kolpea Larrozasen kontra, baloiari ez legez eusteagatik plakatu izan ondoren. Bosgarren jardunaldia joatzen asteburuan jokatu zen, lan aipatu dizuegu. Hernanik lehen partida galdu zuen, denboraldikoa, 36 eta 26, lauen sego egin zituen Sankugatek eta bi egin zituen Hernanik, batez ere bigarren zatian galdu zuen Hernanik. Gernikak 34 eta 19 irabazizion Lesabelezi, Pozuelok Madrilen derbian Larrozasi 22 eta 28, Valentziak 24 eta huts Belenosi eta Zaragozako Fenixek 31 irabazizion Cisnerosi. Lehen zatia ere aurrera doa. 28 minutu bete dira, lehen zatia hasi zenetik. Momentuz Hernanik bien sego egin ditu eta aurretik da 12 eta huts Larrozasen kontra. Orain zelaien erdian jarriko da jokoan Uztartze bildoren bitartez gogoratuko dizu, bitartean Gelxukar lantegiak enpresak motor bat oparitu diola klubari eta
zozketa egingo da, partida guztietan salgai daude zozketarako txartelak eta zozketa 2026ko Garagardo ferian egingo da. Jeltzukar, lantegi eskainitako motorra. Orain, Son Hernani, defentsan Larrozas eta Egalean, hasiera batean korrikaldiarekin, gero Zangoz, Anartzelosegi jaso du, Arturo Ribasi eman dio Anartze berriz jaso, Urtze irekia, jokaldia inkatu eta Larrozasen aldeko zigor kolpea. Xabi Lukasek dirudinez egin du zigor kolpe hori. Eta orain kanpora albora igorri du Larrozasko joko zabaltzaileak. Inigo Fukak. Eta aukera ona daukate Madrildarrek Hernanien zaulerrotik 15 metrora aterako dutelako alboko sakea. Luze, gibelean, atzealdean, ia jaso zuen Jonander Zapieinek, baina azkenean Uztartze irekia eta Miguel Ángel Oliver jok Uztartzerdiak hasiera batean, orain eskuinera zabaldu, errekaldera, hor jaso du baloia Javier Guillermok, eustea lortu dute Madrildarrek eta 20 metroko lerroan, Hernanien zelaian, diardu jokoak. Plakajea aparta egin diote Diego Salasi, eta baita defentsan metro bat edo beste irabazi, hala ere jarraitzen du baloiaren jabe Larrozasek, ongi utzi dio Inigo Rapaiok baloiari, eta jokoan desente ari den Miguel Ángel Oliverrek berraira bazidu jokaldia, luze orain errekaldera, eta kontuz, 20 metroko lerroraino ailegatu direlako Madrildarrak, Ibaiaren aldetik Uztartze ireki irabazi ondoren, eskura primeran ari dira jokatzen, baloia jaso Diego Salasek, Egalean Javier Guillermo, eta berriro eskura jokatu, zelai dute Madrildarrek, baloia aurrera eraurri zaie hala ere. Ondorioz, Uztartze bildua Hernaniren alde, defentsako lana aparta egin ondoren. Etenaldia jokoan, jokalariak min hartuta daudelako, jokalari eman bakoitzatik eta guk baliatuko dugu beste xehetasun batzuk jakinarazteko. Espainiako ohorezko mailan, badakizue euskal talde batek diharduela, Anpo Ordiziak. Gaur 12 zen jokatzeko partida hori, honezkero bukatzea egongo da. Pepe Rojo zelaia joatzen igandean, laugarren jarduna Ordiziak 17 eta 20 galdu zuen Ordizian, etxean, Bartzaren kontra. Sailkapenean, Casos Interpinarios den postuan 15 punturekin, gaurko partida kontuan hartu gabe, eta 9. postuan Anpo Ordizia 5 punturekin. Partide bat irabazi eta 2 galduta. 3 jokatu ditu.
Kesusek aldiz, 4 jokatu ditu, 3 irabazi eta 1 galdu. Espainiako txapelketako maila nagusian hori aipatutakoa. Eta emakumezkoen ere adierazi nahi dugu, emakumezkoen liga ere jokoan da. Maila nagusian 8 taldeek dihardute eta horien artean euskal talde bat, Getxo Rugby taldea. Hauek datorren 8 talde dira txapelketa horretan, Iberdrola txapelketan, eta Getxok hurrengo jardunaldia Pozzoloren kontra jokatuko du Madrilen, sailkapenean. Valladolideko El Salvador da 20 punturekin lehen postuan, 4 jokatu eta 4ak irabazita eta 2. postuan da Getxo, 16 punturekin 4 jokatu eta 3 irabazita. Tira, Errani orain hemen landare tokiz ari gara, Errani defensan, Uztartze bildua bere alde, Erraniren alde, Olibentzak baloia pasabide itxo sartu du, baina ezker alde jokatzera begikotea, Arturo Ribaser hori egin da. Baloiari utzi dio hasiera batean, baina gero baloia aurrera erori da, eta ondorioz lehen zatiaren ondarrean gaudenean aukera dauka Madrigo taldeak, Larrozasek hagen azpialdean 5 metrora Uztartze bildua irabazi, Uztartze geldo esango dugu, irabazi eta beraien lehen ensego egiteko aukera ezin hobea dute. Larrozasko Uztartze erdia baloia sartu du pasabide txoan, hain zuzen ere Miguel Ángel Oliberrek, eta hurrengo jokaldian, ondoko jokaldian, ensego egin dute Madrildarrek, hain zuzen ere aipatu dugun jokalariak, Uztartze erdiak. Esan dizuegu, Miguel Ángel Oliberrek egin du Larrozasen lehen ensegua. 12 eta 5, eta jaurtiketa erresa dauka 17 eta 12 eta 7 Hernaniren alde. Oliberrek ensegu egin eta ensegu gauzatzea Iñigo Fukak. Hernanien 15 dagokionez, ikusiko duzen bezala, Beñat Iradi falta da beste, Beñat Arizeta ere bai. Eta horregatik ari dira hasieratik gaurko partidan. Arrozpide. Eta Lazaroto. Orain baloia eskuetan duena. Bigarren erdia. Pase bai. Pasea nahiko ona izan da, baina aurrera horitzai Erraniarrei. Ezkerri galean jokatzen ari zirela. Ondorioz, Larrozasen alde, Uztartze bildua. Ea ba, Erranik duen egunkari idatzizkoa, kronikaren iragarkera azpialdean, eta baita keinu eragozietako grabatu egiten dituen lantegia, horren bi iragarki horien azpialdean, Uztartze bildua
jaso egin du Larrozasekoek baloia berdegunetik. Momentuz ongi utzi, baina baloia eskuetan hartua zeukanean Arrozpidek epaiak adierazi du zigor kolpea Hernaniren kontra. Lehen zatiaren amaieran gaude gutxi asko. Ea ba, zertan den amaiera hau. Momentuz Larrozasek jaso du Goitikako baloia. Uztartzea irekia eragin. Armaila aldera, ezkerra aldera, erasoan eskura. Saiatu da plakajea egiten Hernaniko bigarren erdia. Hain justu ere Lazaroto. Jan Lazaroto, gaur lehen esan dizuegu hasieratik ari dela, norgehiagokan. Ondo jaso du, Arturo Ribasek gibelean, eta orain zangoz luze, eta kanpora atera du, albora, beraz. Metro asko irabazi ditu jokari indartsuak. Gaur hiru laurdenetako lerroan hasieratik ari den Arturo Ribas. Alboko sakea, eskasa. Lehen orain dela ez asko zeleratu den jarri du jokoan. Jorge Daniel Trigo gain zuzen ere, eta baloi irabazi ondoren hortxe diardu jokoak. Anartzelosegik orain uztartze irekia eragin du, Olibentzak berdegunetik jaso, eta erasoari jarraipena eman dio Hernanik, eta kontua da, baloia aurrera itzinera hori zaiela etxekoei, eta ondorioz uztartze bildua Larrozasen alde. Lehen zatiren amaieran jarraitzen du Hernanik, 12 eta 7 aurretik. Jende desente bildu da, bai Armail nagusian eta bai Errekaldeko gunean. Bi talden arteko parekotasuna adierazgarria baita. Orain, uztartze irekia, uztartze bildo barkatu Larrozasen alde. Baloia pasabidean sartu du Miguel Ángel Oliberrek. Oain eskura, ezkerra aldera, Armaila aldera, eta Erne hemen egalean ongi utzi dirako baloiari Javier Guillermok, baina epaileak etenaldia uztartze bildua Larrozasen alde, baloia aitzinera aurrera hori zailako Hernaniarrei, Armailaren aldean. Hain justu ere Larrozasen zelaian ezkerra aldean. Eta Miguel Ángel Oliberre jarriko du jokoan. Lehen lerrokoen pasabidetxoan. Ea ba. Lehen zatiren amaiera honetan. Zertan den jokoa. Zelaia biguna, bai, baina, bueno, egia esateko ongi zaindua dagoenez, iaia dena berdea da, belarrez hornitua. Zelaia erdian jokoa. Aurrelarien borroka, aurrelarien leia. Eta baloia Hernanirentzat, Joran Zapienek bikain jaso du baloi hori. Baina azkenean
horregatik, Larrozasen aldeko ekimena izango da uztartze irekian, ongi utzi die baloiari lehen erdiak. Inigo Rafaelok eta oraintxe amaitu da lehen zatia. Lehen zatian, 12 eta 7 Hernaniren alde, bi ensegu egin dituelako, alde batetik Arturo Ribasek, 5. minutuan, lehenbizikoa. Baina amaiera aldea, lehen zatiaren amaiera aldera, Oliverrek egin du taldearen Larrozasen lehen ensegua, eta Inigo Fukak transformaketa. Biak nahiko parekatu daude sailkapenan eta alaxe erakutsi dute jokoan ere. Naiz eta lehen zatian hobeto hasi Hernani. Gero erantzun egin dio Larrozasek. Eta ondorioz 12 eta 7 lehen zatian. Jo, aurten bai, aurten ustagarra izan behar dugu landaren.
Normalean elkartzen gara ostiralero landaretokin, eta entrenamendu saio bat, hasiko gineake jolas batzuekin beroketa bezala, eta gero bigarren parte bat egingo genuke, partidua bideratuta dago, bai partidutxo bat eta ariketa teknikoagokin. Niretako funtsezkoena da elkarlana, egin bat, lagunak egitera, eta jokoen bitartez rugby mundua ezagutzea eta ikustea ez dela hain arriskuko jolasa edo hain agresibo jolas bat. Baizik eta jolasen bitartez ikasi daiteken jolas bat bai dela. Nik esango nuke gehien bat, kirol bat fisiko edo aktitude guztietako jokalariak jolastu daitezkeen joko bat dela. Eta orduan oso inklusiboa den jolas bat dalako, eta lagun min asko egiten diralako gehien bat.
Bigarren zatiari eman dio hasiera, gaurko partidan diharduen Daniel Sarrion epaileak eta lehen minutu honetan sakea Larrozasek egin du. Zelai erditik orain Hernani da erasoan, Lazarotori eman dio baloia nartze elosegik, baina eten egin du jokoa Sarrion epailea. Momentuz Hernanik ez du aldaketarik egin, bere 15-koan. Alegia Tomas Alonso Infante, Jonander Zapiain, Beñat Etxarri, Andoni Larrarte, Xavier Garmendia, Telmo Ibabe, Xavier Lucas, Julen Cano, Aritz Olibentza, Ekaitz Arrozpide, Ibon González, Arturo Rivas, Gian Lazaroto, Jaime San Nicasio, Jame San Nicasio eta Nartzelosegi ari dira 15-koan eta Madrildarren 15-koari dagokionez, Etan Txek, Diego Ferreiro, Nicolás Serna, Sergio Natalino, Álvaro Riva, Dorian Sánchez, Diego Salas, Marcelo Ignacio Huerta, Miguel Ángel Oliver, Íñigo Fuica, Romeo Baltús, Íñigo Rapallo, Ignacio Pel, Javier Guillermo eta Nicolás Gómez Climent. Izan da Madrildarren hastapeneko 15-koa. Orain uzartze agindua eta uzartze erdiak Miguel Ángel Oliverrek baloia berdegunetik jaso, ezkerrera zabaldu eta orain erasoan dihardu arriskoa sortzen Larrozas taldea, baina gibelean Hernanik lortu du ekiditea Larrozasen eraso hori, enseiua izan zitekena eta ondorioz uztartze bildua izango da Hernaniren ensegu lerrotik 10 metrora hor nonbait. Eta arriskutsua Larrozase jarriko duelako baloia jokoan. Miguel Ángel Oliverrek du baloia eskuetan. Lehen lerrokoen pasabidetxoan sartu. Bultzaka saiakera egin. Baina berdegunetik baloia jaso eta aurrelarien bitartez hautsi nahi du defentsa, Hernaniren defentsa. Baina erne diardute, ziar duten Hernaniarre defentsa, baina baita zigor kolpea egin ere. Eta gainera Hernaniren ezago lerrotik nahiko hurbil. 8-10 metrora hor nonbait. Zer aukeratu dute Madrildarrek. Zigor kolpe hori agetara jaurtitzea eta horren bitartez 3 tanto gehiago lortzea. Joko zabaltzailea pres, ostikatu, eta baita gauzatu ere Íñigo Fuikak. Íñigo Fuikak. 12 eta 10 momentuz aurretik Hernani, baina 2 tantoko aldeaz. Arrozpide pres zelai erdian, zalea, Hernaniko zalea saiatzen ari da
taldea upatzen, eta orain Erranik lehen aldaketa egin du, Olibentzak zelaia utzi du, eta Ur Garmendia zelairatu da, hemen ezkerre galean, 23 zenbakiarekin, kokatu dena. Arrozpidek jarri du jokoan baloia, Goitikako ostikadarekin, Gibelean atzealdean ongi jaso dute Larrozasekoek, 22 metroko lerroaren gainean dira, beti ere, Madrildarren zelaian. Eta joko zabaltzaile Fuikak gorantz ostikatu du baloia, Hernani jaso du, hain Larrartek baloia ondo eutxi, Alfonso Tomas Infantek ongi heldu baloiari, 10 metroko lerroan eta zigor kolpea Hernaniren alde. Han errekaldetik 10 metroko lerroan. Justu Hernani babesle duen coach Industrial Marking delako lantegiaren iragarkiaren azpian eta han ostikatu du Arrozpidek albora boteaz baloia. 20 metro lerroraino, beti ere Madrildarren zelaian. Partidua bigarren zatia hasi zenetik 7. minutua beteko da, aurretik 12 eta 10, Hernani aurretik ez du baliatu ongi alboko sake hori, eta orain Arzelosegik, zelai erdian, Zangoz baloia jo, eta saiatu da albora ateratzen, baina barruan pote jo ez duenez, pumpa jo ez duenez, Zangoz jo duen aldean egin beharko du alboko sakea Larrozasek. Bai, alde pitik batekin atera du eskaz hori, alboko sake hori Larrozaseko Nikola Serna azalkariak, eta epaiak hori ongi ikusi du, eta ondorioz Hernaniren aldeko uztartze bildua. Ikusten duzuenez, Aieko Miner ere, 21 zenbakiarekin zelairatu da, Olibentzaren ordez. Larrozasen ere, 23 zenbakiarekin zelaian dugu Anderreneko Kalbet, eta zelaia utzi duena Romeo Baltuz. Aieko baloia eskuetan duela uztartze bildu horretako pasabidean sartu, ahal bada abantaila txiki batekin. Hernanien ez izango da baloia, eta zigor kolpea Hernanien alde azkar bizi-bizi jarri dute jokoa erasoan Hernaniarrek, eta Lazaratok Arnartzelosegi eman ustean, Arturo Ribas baloiarekin talka egin du, baloia garbi utzi, Aieko Miner eta Xabi Garmendiaren arteko jokoa, Antonio Larrartek uztartze irekia antolatu du, barrualdera pase egin dio Arnartz Elosegiri Arrozpidek, nieten egin du, partida epailean. Ohartarazpena Sarrion epaileak, Fuikari, momentuz ohartarazpena soilik. Gogoratu, 12 eta 10 aurretik Hernani, eta orain ekaitza aldaketak izango dira. Antzeman dugu Beñate Iradi, Eizmendi, Dika Arrillaga, eta 2 urte
zelaietetik kanpon ondoren lan kontuagatik eta sorbaldako lesio batengatik, orain zelairatu den, aipagarria, Xabat Erroizenea, orpokatzaile azalkaria amabi zenbakiarekin 2 urte hola eman ditu zelaietatik kanpo, lan kontuekin, eta orain demoraldia ekitea zegoela, sorbaldako minarekin, jardun du, jokatu gabe. Orain Xabatek jarri du jokoan, baina Larrozasek lapurtu du baloia. Kanpora, albora, bidalita, Armaiare aldetik. Aieko Minerre jaso du, baina lasai aldean bera Xabat Erroizenea baloia jarriko jokoan, lehen postuan Arrillaga, Eizmendi jaso du bikain bizkutara baloi hori, ustaltzelatxoa osatu, bultzaka Xabate dauka baloia ongi hartuta eskuetan, Aieko Minerrek Arturo Ribasi, jokaldia, Erroizenea, Anartzelosegik, eloiari utzi, baina eta gainera txartel hori izango da, iruditzen zaigu, epaileak, Sarrion epaileak hitz egingo delako Xabier Lukasekin, eta txartel horia Iker Eizmendiri. Beraz, urrengo 10 minutuak, Hernanik Amalo jokalarirekin ekingo dio bigarren zatia geratzen den honi. Antxeta ere zelaian sartu da, zelai erdian bainegaz egingo du, jokalarien artean badoa, egia esan entrenamentuetan Antxeta edo Kaio edo itxastxori desente ikusten dugu hemen zelaian, berdegunean, astean zehar, badiru gustoko dutela Landaraitoki Horribi zelaiko, belardia eta hor egon daitezken xixarek eta gainerakoak. Aieko Minerrek eman dio jarraipena jokalari, ea aurrelarien multzoa indartu duten, Beñatek eta Xabatek batez ere, eta Arrillaga Arroinak. Ea nabaritzen den hori. Momentuz, Larrozas ari da erasoan, Fuikak luze jodu ezkerraldera, errekaldera, eta orain Larrozasen 10 metroko lerroan dierdu jokoak, Ekaitz, arrozkide luze, zangoz, Larrozasen ensegu lerroko esparrura, baina joko zabaltzaileek Inigo Fuika jaso du eta albora bidali du Armaiaren aldera. Marratzainak ere aipatu behar ditugu, alde batetik Fernando Morentin eta Alberto García dira marratzainak. Orain eskasa alboko sakea, zelaia eta Antxekek utzi du zelaia, bazen bakidun Arroinak, eta 17 zenbakidun Manuel Ulises Raya zelairatu da Larrozas taldean. Xabat Erroizenea
lau jokalari jaratze eta Lukase iaia irabazi zuen baloia bi eskutara, baina ies egin dio Nikola Sernak baloia tinko eutxi, Uztartze irekia, baina aurrera pasea, aurrera hori zaie Madrid Larrei, eta Uztartze bildua. Valencia, Lesabellez eta Cisneros ere jokatzen ari dira. 12 eta 8 ari da irabazten Lesabellez. Momentuz. Hemen zelaian, hemen Landare-toki Urrubi zelaian, 12 eta 10 Hernani aurretik. Bigarren zatiko lehen laurdena bete denean. Aieko Miner baloiarekin. Uztartze bilduan baloia sartzeko. Zen ditugu, Erranik bere abonatuen bazkiden artean zozketa egiten duela partido guztietan. Bazkari bat, Tripontzi jatetxeak oraingoan, eta zenbakia baten bate etorri baldin bada, lehen zatian etxera joan baldin bada, gogoraziko dizuegu, 319 zenbakiak irabazi duela Bazkaria abonatuen artekoa, Tripontzi jatetxean. Aieko Miner, baloia eskuetan duela, Larrozas gogor bultzatu du, eta baita zigor kolpea eragin ere, eta aukera ona du, agetara jaurtitzeko eta markagailuan aurretik jartzeko Inigo Fuika. Ea ba, Inigo Fuika baloia kokatu du, zangoz jo eta ez da sartuko. Ez ba, jarraitzen du markagailuak 12 eta 10. Oraingoz, bigarren zatiko, lehen laurdena bete dela. Alboko sakea izango da, eskasa. Diego Ferreiro jarriko du jokoan. Eta Hernani beste aldaketa bat. Jean Lazarotok zelaia utzi du. Aurten Hernanik ekarri duen jokalaria. Edo Hernanira etorri duen jokalaria. Eta bere ordez, Gaizka Arrizabalaga sartu da. Fuikak eskuinaldera, egalera, Erne. Eskerrak ez zuen ongi harrapatu baloi hori. Larrozas taldeko bigarren zatien zelairatu den Ander Eneko Kalbet. Hala ere, Hernani zelaian dira. Epaiak zigor kolpea adierazi die Madrid Larrei.
Xabat Erroizenea baloia ongi jarri du oraingoan, erdialdera. Baloia bazi, Anartzelosegik bainat iradiri, baina ondo plakatu dute. Ondo harrapatu du. Eta orain Xabier Lukasek zango erasoan. Baloia hasiera batean Diego Salasek hartu du. Uztartze irekia antolatu. Eta Ander Kalbetek baloia taldekideari eman ondoren. Baloia albora. Orain bai, orain eguzkia dugu. Zelaia bete-betean. Eta eguraldi ona egiten duen eskirola egiteko, eguzkiak pixka jotzen duenan, beroa ere. Nabarituko dute jokalariek, orain Armaia aldetik, Xabat Erroizenea jarriko du alboko sakea jokoan. 5 jokalari dituzte hilaratzean. Xabier Lukas ongi, bi eskutara, harina baita eta erra saltzatzen dute. Orain Uztartze laxoa osatu. Metro batzuk irabazi. Xabat Erroizenea, bainat iradi. Andoni Larrarte, pisu hondiko jokalaria dira. Haiek onbina eragintzen. Baloia jaso bai berak, baita zabaldu ere. Ongi jaso du Gaizka Arrizabalaga eskuinaldera, eta han izan daiteke arriskua. Tira, erranik ekin dio berriro erasoari, eta hori seinale ona da. Alboko sake luze, Xabat Erroizenea, eta ensegua. Bigarren zatian zalairatu. Eta Xabat Erroizenearen ensegua. 17 eta 10. Eskasa atzean jaso. Eta Xabat Erroizeneak entsegua. Hernaniren 3. entsegua eta ea oraindik bada denbora 22 minutu direlako hor nonbait, eta oraindik badaukate 4. entsegua egiteko eta horrekin gehigarrizko puntua jasotzeko ere. Anartzelosegi luze. Hagen artetik pasa du. Emeretzi eta 10. Lehen zatiaren 23. minutuan. Inigo Fuikak luze jodu. Hernaniarrek gibelean jaso. Eta baita Xabi Garmendiak, Xabok. Baloia bi eskuetara hartu. Metro batzuk egin. Eta jarraipena. Jarraipena eman dio Andoni Larrarte, baina baita zigor kolpea egin ere. Ingeniero jarriko du jokoan, zelai erditik, eskasera, albora. Eta ban berrabieraziko diote jokaldiari Madrildarrek.
Elite Ligako, alegia Espainiako bigarren mailako txapelketako 6. jardunaldia, orain. Seigarren jardunaldiko norgia honetan, Hernani aurretik da, momentuz, nahiko argi, 19 eta 10 markagailuan. Momentu egokia izan daiteke Larrozasentzat, markagailuan hurbiltzeko defensa ona eginda, baina Hernanik jarriko du jokoan. Uzartze Bildoria, Ieko Miner prest da baloia eskuetan duela jokoan jartzeko. Partidako 72. minutua, beraz, bigarren zatiko 23. minutua pasatxo 24. Aieko Miner pasabidean sartzeko prest baloia, alde pikin batekin, Hernanik ongi atera du Uzartze Bildu Xabier Lukasek, baloia eskuetan Aieko Minerek eskuinaldera, Andoni Larrartek, Uzartze irekia, berriro Aiekok, luze, defensa ostika da, baina gibelean atzealdean ongi ari da, orain Ignacio Pel, Uzartze irekia agindu, Miguel Ángel Oliverreke ezkerra aldera, Beñati Iradi, Erne eta Tinko defensan, Andoni Larrarte, 10 metroko lerroa, Xabat Erroizenea, eskuinaldetik jokaldia, eta desento horbildu dira Hernaniarrak ensegu lerrura, Larrozasen ensegu lerrura, defensan ere, indartsuari dira Larrozaz orain bai eskutara, zuloa egiteko moduan, Ekaitz Arrozpide. Hau bai izan daitekela partidako jokaldirik garrantzitsuenetakoa. Izan ere, amaitzeko ordula ordema falta da, eta 14 tantoko aldea lortu du Hernanik, eta baita 4. ensegu eginda ere. Laugarren ensegu egin dut Hernaniarre, beraz, ez badu Larrozasek beste ensegurik egiten, edo gehigarrizko erasoko puntua izango litzateke Hernaniren alde. Hogeita 6 eta 10 Anartz Elosegiren transformaketarekin. Esan bezala, lehen bien seguak hartu Ribasek egin ditu Hernanirentzat, urrengoa Xabat Erroizeneak, eta orain Ekaitz Arrozpidek 4. ensegua Hernaniarrentzat. Honela bukatuko balitz norgehiagoka, Hernanik 5 puntu eskuratuko dituzke, eta 21 punturekin Sankugatek. Arratsaldean zer egingo duen zain,
zein egingo duen, zein bigarren postuan kokatuko litzateke. Hau da, Gernikak 20 puntu dauzka, ja 6 jardunaldi jokatu ditu, eta Hernanik gainditu egingo luke Gernika taldea 21 punturekin jarriko litzatekelako aurretik, Bizkaitarren aurretik. Hori, momentuko kontuak dira. Baina lehenbizi garaipena lortu egin behar da, ziurtatu egin behar da. Eta eskuin aldera diar dute erasoan, madrildarrek, ez dakit hori segurazki lehenbizi aurrera pasa izan da, gero zigorkolpe izango zen Hernaniren kontra, baina aurretik aitzin pasea edo baloi aurrera hori zaiela adierazi du Sarrion epaileak. Ondorioz uztartze bildua Hernaniren 10 metroko lerroan parean aldaketa Larrozasek, Ignacio Pele gutxi egin du zelaia. Ea ba, zer gertatzen den uztartze bildu horretan. Aieko Miner baloia eskuetan duela, bigarren zatian zeleatu da. Aieko Miner, gaztea. Aieko Miner baloia sartu, Xavier Lukasek berdeunetik jaso, luze ostikoz, eta horren kontraerasoa, Rozasek, gainditu dute Hernani zelaiko 10 metroko lerroa, orain Inigo Fuikak ezkerraldea egin du pasea, eusten dute madrildarren baloiari, orain ikusi duzen bezala 12 zenbaki jokalari indartsuak, ongi eutsi dio Manuel Ulises Raya. Haze burruka zelaian, haze burruka, leia, aurrelarien artean, eta zigorkolpe Hernaniren kontra blokatzeagatik ez legez kontrako blokeo egiteagatik. Esan behar dizugu, Larrozasen Alejandro Iglesias ere zelairatu dela, bigarren zati honetan. Eta baita 17 zenbakidun Manuel Ulises Raya ere. Momentu emaitza ongi da Hernani, 26 eta 10. 10 bat emaitzeko, baina orain, ez pare, eutxi mertzei markagailuan defensa aparta egin da. Orain, Erne, ensegolerotik 10 metro direlako madrildarrak erasoan, aurrelarien bitartez, eta nolabait bere burua botatzeagatik, tapatzeagatik, estaltzeagatik, zigorkolpea Hernaniren alde. Hernaniren esparruko, edo zelaiko 10 metrora egin dute jokaldia, orain zelai erdian, erasoari ekin dio Inigo Fuikak ere, aurrelarien arteko norgehiagoka orain, Ignacio Marcelo ezkerraldera egin du pasea, eta
handik abieraziko dute eskuinaldera jokaldia madrildarrek. Manuel Ulises Raiak ongi utzi di baloiari, orain tinko sartu da jokalaria handia da. Inigo Rafaldo, eta orain uztartze irekia, hemen jendea protestan, baloia Miguel Ángel Oliverrek taldekidei, eta ikusten duzen bezala ez dituzte urrun Agak, ez dute urrun ensegolerrua madrildarrek. Eta Erne ezkerraldetik ensego izango delako. Ies egin dute madrildarrek, defentsan zuloa behar bezain ongi eginda, eta ensegua gainera erdialdean. Hagen atzean, erdialdean, beraz, transformazio erresa izango da, transformaketa erresa izango da, eta pixkanaka hurbiltzen ari dira, bai jokoan eta bai markagailuan, madrildarrak. Ies egin dute eta Javier Guillermok egin du ensegua. Hogeita 6 eta 17. Bai, beharko du Bazpar Hernanik ziurtatu jokoa, bai, baloiari eutsi. Izan ere, momentuz eta horrela bukatuko balitze norgeagoka, ez luke izango Hernanik erasoko gehigarrizko puntua. Zergatik, Larrozasek dagoeneko bi ensego egin dituelako. Beraz, komeni Hernaniarrei, Larrozasen zelaian jardutea. Aieko Miner baloiarekin, ezkerraldera. Arrilla garentzat, da orain, Ekaitz. Arrozpide luze eta gainera primeran Madrilgo jokalariari aurrera hori zeeko baloia. Ondorioz, Madrildarren 22 metroko lerroaren gainean, alboko sakea, eskasa, Xabat Erroizeneak jarriko duena jokoan. Erdialdera, primeran jaso du baloia Izmendik, Uztartze Laxoa tinkatu da, hortxe 22 metroko lerroaren gainean, Aieko Minerrek ezkerraldera, eta Gaizkarrizabalagak pasa egin du, baina ez dute ongi kontrolatu, baloi hori Uztartze irekia bai, Bernarinen alde, Aieko Miner, bestaldera, ongi adierazi dio Beñat, ongi adierazi dio Xavier Garmendia. Xabo nora bidali behartzuen baloia, eskuinaldera, hain zuzen ere, han orain Andoni Larrarte zuen baloia eskuetan, baina Uztartze bildua Larrozasen alde. Behatzi tantoko aldea dute Hernaniarrek, partida amaitzeko, 45 minutu geratzen direnean.
seigarren jardunaldiko norgea oka, partida irabazizkero, 5 irabazi eta bat galduta izango lituzke Erranik, aurrera begira, beraz, baikor. Orain, Larrozaseko Oliverrek sartuko du baloia, sartu dut jada, 3. lerroraino heldu da, eta eskuinera zabaldu du, orain zangoz luze, eraso kostika da, baina Nartzelosegi erne zegoen, baloia jaso, eta beldur pixka bat sortzeko moduan Erraniarrak, baina Fuikak ondo egin du keinua, baloiari eutsi, eta orain biren artean blokatu dute Larrozaseko jokalaria Gonzalo Ramírez. Zelaiaren erdian, momentuz ongi ari da Hernani eusten Larrozasen erasoaldia. Orain Nicolás Gómez baloia ez du behar bezain ongi pasea egin, baina beraien alde Uztartze Bildua. Uztartze Bildua Larrozasen alde, Miguel Ángel Oliverrek du baloia eskuetan, baina minartutako jokalariak ere badira, berdegunean. Eta etenaldi izango da jokoan. Zaleak taldea upatzen, animatzen. Garaipen guztiak garrantzitsua baldin badira, hau ere ezin hobea izango litzateke Hernaniren jarraikortasunean. Ea hori egia den, ea Hernanik eusten dion, Larrozasek ahalegin egingo duelako hurbiltzeko markagailuan. Momentuz baloiaren jabe dira madrildarrak, eskuinera zabaldu du Oliverrek, ezkerri galera, Urumea Errekaren aldera, baina ez dute ongi kontrolatu edo pasea ez da nahi bezain ona izan. Uztartze irekia antolatu, han Kapa Kirol jantzien iragarkiaren azpialdean, Perfait ere laguntzaile du Hernanik. Nola baiteko esiak eta egiten dituen enpresa, justo heldu dio elastikotik, kamisetatik Aieko Minerrek kontrarioari. Arturo Ribase plakajea egin dio Ander Kalbeti, eta orain Nartzelosegi kontraerasoan. 22 metroko lerro gainditu du ondo, azkenean geratu dute, baina Aieko Minerrek zangoz baloia gora bidali, erasoari jarraipena emateko, orain kontraerasoan aldiz Larrozas, baina badaki Hernanik ezinbestan egin behar duela defentsa, eta zigor kolperik ez. Uztartze Bildua eta zigor kolpea Hernaniren alde. Ongi etorri da zigor kolpe hori, arnaz pixka bat hartzeko. Arnaz hartu. Baloia albora bidali, Ekaitz Arrozpidek. Eta hon, autosuedian
Erleak eta Mafre Aseguren iragarkien azpialdean izango da, jarriko dute jokoa, baloia, jokoan Hernaniarrek alboko sakea eren bitartez, eta baita segurtasun lantegia ere, segurlan, eta Zulaika asesoria ere, laguntzaile du Hernanik denboraldian zehar. Nola ez, baita Zemeo Balbez ere, ezinbesteko laguntzailea, Alon automotiba ere bai, balbulak eta egiten dituen enpresa, eta jakina aspalditik gure gurpilen pneumatikoak aldatu eta tailerra duen pneumatikos uria, Komiter lantegia eta papergintzan diharduen Garbi enpresa ere laguntzaile ditu Hernanik denboraldi aurre egiteko gogoratu behar dugu. Sarrita esaten dizuet, maila nagusiko gizonezkoen talde eta emakumezkoena dituela Hernanik, 23 urte azpikoa ere bai, gaur galdu egin badu ere, eta gero hortik bera, 18 urte, 16, 14, eta eskolako taldeak ditu Hernanik horietenak mantentu egin behar. Natzelo segi, eta Raimal, Arturo Ribasen ensegua. Arturo Ribasen ensegua. Hernaniren 5. ensegua eta bere 3. Arturo Ribasek. 31 eta 17. Ja, bigarren zati amaitzar dela, partida amaitzar dela. 31 eta 17. Gaurko partidako 3. ensegu egin du Arturo Ribasek. Eta taldearen 5. ensegua egin du Arturo Ribasek. Momentuz garaipen eskura du Hernanik, hori bai, Anartzelosegik, 33 eta 17. Zangoz ahalegindutako jaurtiketa guztiak lortu ditu Anartzelosegik, eta taldeak 5 ensegu egin ditu, horietatik 3 Arturo Ribasek. Beraz, Hernanik sailkapenean Hernanik sailkapenari begira gaur lortuko dituen 5 puntuekin 21 punturekin jarriko da sailkapen buru, Las Rozas gaindituta, Gernika gaindituta, eta San Cugat gaindituta. Hernani beraz, sailkapeneko lehen postuan, gaur lortu dituen 5 punturi esker. Amaitu da norgehiagoka, txukuna egin da Hernanik, behar zenean itarra erakutsi du, behar zenean joku ere bai, bigarren zatian arnasa pixka bat eman dire zenbait jokalari eta zeleratu diren bale hartutakoek, behiradik, pixka bat erreizeneak, sendotu egin dute aitzin multzoa eta baita partida irabazten lagundu ere taldeari. Lehen zatian 12 eta 7 aurreratu da Herrani, 2 ensegu egin da, 2 Arturo Ribasek, eta bigarren zatian, ja, 4. minutuan naiz eta 12 eta 10 hurbildu Las Rozas, Fuikaren reformoketarekin, gero Xabat Erreizeneak 22. minutuan
ensego egin du Hernaniarrentzat, hirugarrena, 17 eta 10, Anartzek 19 eta 10, Ekaitz Arrozpidek 26. minutuan laugarren ensegua taldearentzat, Anartzek 26 eta 10koa markagailuratu du, ondoren Javier Guillermo taldearen Larrozasen bigarren ensegua egin du, 26 eta 15, 26 eta 17 eta partidaren ondarrean, amaieran, Arturo Ribasek bere hirugarren ensegua egin du taldearen 5. ensegua. Eta Anartzek 33 eta 17koa markagailuratu du. Ondorioz, Hernani sailkapen buru da. Gogoratu atzo Gernikak galdu egin zuela 39 eta huts, eta Zaragozak 21 eta 15 irabazi egin zion Valentziari. Gaur arratsaldean Belenos eta San Cugat ariko dira Lauterritatik aurrera, eta momentuz sailkapenari dagokionez Hernani lehen postuan 21 punturekin. Erasoko gehigarrizko puntu lortu duelako, eta ondorioz denboraldiko 5. garaipena lortu du Hernanik, naiz eta joan zen igandean bat galdu, momentuz, bikain diardu Hernanik aurtengo denboraldian. Datorren azaroren 8an, izango da Euskaldunen arteko derbia, Gernika-Hernani. Azaroaren 8an, 4:00 Gaur behintzat, 33 eta 17 irabazi du, eta denboraldiko 5. garaipena, 33 eta 17.